Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera 15 egun falta dira urtea amaitzeko. 15 besterik ez. Batzuk urte aldatzeko desiatzen egongo zarete, baina niri nostalgia puntu bat ematen dit kontu honek. Eta beraz, jada hasi naiz atzera begirakoa egiten, gaurkoan gainera musikaren ikuspuntutik. Tira, egingo diogu 2025 errepasoa musikari tiraka? Bai. Urtea kontzertu batekin hasi genuen, Nafarroa Arenan. Lehenengo mitoaroarekin, bai entzule. Hori aurten izan da eta ziurrenik jada 3. sarrerak badituzu, Horrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidan ari zer esan. Bi saio egin zituen Peio Erreparazek urtarriaren 3 eta 4 bi ordu pasatxoan Nafarroa garaiko inauterietako zenbait pertsonairen, bastakit momortxorroak, mamuxarroak, zipoteroak, joaldunak, txatxoak, beraien dantzak, doinuak eta jolasak zetaken pop musika elektronikoarekin uzartu zituzten. Denera 30.000 pertsona inguru batu zituen. Eta orduan iragarri zuen, irailean Donostiako Ilunben urrengo mitoaro egingo zuela, sarrerak salgai jarri eta berehala agortu ziren eta azkenean 3 emanaldi eskaini zituen. Urtarrileko 3. asteleena urteko egunik tristeena izaten omen da. Horregatik, egun hori hautatu zuen Gorka Urbizuk bakan bat epea aurkezteko, urtarrilaren 20 zen. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna ginenean erreza zirudien erreza Egun hura ez dut gogoan tristea izan zen ala ez, baina urtarriak eduki zuen ilunetik, bai. Hilabete amaitu baino lehen Juanjo Menak, azken hamarkadetan nazioartean itzal handiena izan duen euskal musika zuzendariak Alzheimerra zuela iragarri zuen. Eta otsaila iritsi zen Esne Beltzak kontzertu erraldoia eskaini zuen oraingoan agur esateko. 18 urteko ibilbidearen ostean Bilbao Arenan eskaini zuten azkena. Hori bai, Esne Beltza amaitu badare musika munduan jarraitzeko asmoa duela iragarri zuen taldeko buruak, Xabi Solanok. Eta pozteko moduko beste albiste bat, Gojira Baiona taldeak metal emankizun onenaren Grammy saria irabazi zuen, grabazio, arte eta zientzien Ameriketako Estatu Batuetako Akademia Nazionalak ematen dituen sarien 77. edizioan. Eta beste makrokontzertu bat, otsailean izan zen hau ere, Fermin Muguruzak Madrilen akelarre antifasista antolatu zuen. Urtarriaren 17an ekin zion birari, Tenerifen, urtarriaren 24an 15.000 zale bildu zituen Bartzelonan, eta otsailearen 15an beste 15.000 Madrilen Wissing Centeren. Eta kontzertu txikiago bat martxoan, baina besteak bezain berezia. Joseba Tapiak, Vicente Martinezek eta Ruper Ordorikak osatzen duten 3 trukuk kontzertu berezia egin zuen Bilbon, Arriagantzokian. 1000 esker Jonan Ordorika lelopean, soinu teknikaria zenaren omenezko emanaldi izan zen. Baina nik ere makrora itzuli behar dut, izan ere martxoan hainbat kontzertu eskaini zituen ETS taldeak, holtza gainean 2 hamarkada bete dituela ospatzeko.
Guztira 45.000 lagun bildu zituzten. Kontzertu erraldoien urtea izan da zalantzari gabe. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak Sari gehiago Juan Mari Beltran musikariak jaso zuen Manuel Lekuna saria aurten eta Amaia Zubiriak Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria. Euskal kulturari eta musikagintzari egindako ekarpena aitortzeko. Adarra sari aldiz Antxon Balberderentzat izan da. Maiatzari amaiera emateko Izarok beken kontzertu eskaini zuen milaka lagunen aurrean itzulera datarik gabeko atsedenaldia hartu aurretik. Eta ez esatearen urtea ere izan da. Ezpalak taldeak Resurrection Fest jaialdian jotzeari uke egin zion, Fermin Muguruza eta Kaotiko kiragarri zuten azkenean ez zirela Binarrok jaialdira itzuliko, Bulego taldeak ere uko egin zion Sonorika jaialdian jotzeari. Beste urte zugabe, nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainen uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan. 1986an Arrosan jaio eta Idauzemendin, Eletan, Lekornen eta Irisarrin marduldu eta gero, arberatzen loratu da aurten EHZ Euskal Herria zuzenean jaialdea. Eta adi egongo gara, datorren urtean EHZ-aren 30. urte hurrena ospatzeko gogoz dagoelako antolakuntza taldea. Uda giroan baita ere, Kobetamendin, 60 herrialdetako 100.000 musikazaletik gora bildu ziren Bilbao BBK Live jaialdian, baina haze euri jasa, haize bola da, eta Trumoi Festa bertan izan dagoa. Getxoko, Gasteizko eta Donostiako jazz jaialdiekin ere gozatu dugu beste behin, eta nola ez baita Atortxurrok jaialdiarekin ere. Askorako eman zuen jaialdiak, baina nik latzenen itzulera, gora ipatuko nuke. Tira eta donostiarrak direnez aipatu beharko ditugu. 2025an zeresan handia sortu duela La Oreja de Van Gogh taldeak, izan ere Amaia Montero abeslariaren itzulera iragarri zuten. Eta ezin aipatu gabe utzi Euskal Herriko 162 musika taldek, 650 musikari baino gehiago guztira, Spotify musika digitaleko plataforma utzi eta beren kantuak bertatik kentzea erabaki dute. Musikariak Palestinarekin ekimenaren baitan. Eta urtearen amaierara gerturatuta, gehiago, Delirium Tremensek azken kontzertu eskaini zuen azaro amaieran, eta egun hauetan Gatiburen agurra ere izan dugu. Duko nazela berandu, Arkondari! Zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez hartuztan gorputzien da nervioso pareu segundu bakarrien kaprakak ezin sartu helduko nazela berandu ezin lotu. Eta horrela iritsi gara abendura, orain badakizu zer dagokigun 2026ko kontzertuen zerrenda osatzea. Donostiako jazaldiaren ordeinpeko programazio aurkeztu zuten atzo ostelenarekin, uztailaren 22tik 26ra egingo dute jaialdia, eta izen batzuk esatearren, Pat Metheny, Diana Krall, Marcus Miller. Azkena rock festivaleko izenak ere baditugu The Hypes, Alcalá Norte, Counting Crows, Superchunk, The Temperance Movement, Halas, Bandoliers, The Wolf, Lepora
baina jaialdi ez gain gogoan izan areto txiki gaztetxe eta tabernek urte osoan egitarau interesgarria izaten dutela, eta artista hasi berriak ezagutzeko oso modu ona dela. Ba, beste behin esango dugu, musikak salbatuko gaitu. Horrela bai, ekingo diogu gaurko saioari Iker Iriarte eta ETB Maratoia, Askabide, Puri-Purian, denetarik denontzat. Entzuleok, abenduak 16 ditu gaur eta asteartea da 15 egun, urtea amaitzeko. Eta gu hemen, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko pres, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon. Eta izketan ari zeizuena Inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 1083 du, goizak 10:20 minutu, abenduak 16, eta gu, 3 gara, gutxi gora behera. Hori esango genuke. Bai, gutxi gora behera, 3 gara. Urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan Goiurik, bere bizitzako deirik garrantzitsuenetako bat jaso berri du. Bai, bapatean eskapo indigu. Zeizu gaur goizan esan didanean, June, atzo etzuela jan, etzuela bazkaldu, etzuela afaldu, eta etzuela lorik egin. Ba, oain dei baten ondoren agian lasatu. Eska, dena konpondu da. Agonias, esango diogu, agonias. Lasai entzule Goiuri Ezeiza Arandia ondo dabile, ez kezkatu gehiegi, ze dena ondo dago, eta dei honen ostean, hobeto. Gu hemen sekretu dana kontatzen. Ba, esan dakoa 3 izango garela segituan, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Aldiz berriz hemen berriz zu ikusteko nora bide gabeko bide honetan bide gurutzetan manuzma maiera hausiera. Goiuri Ezeiza Arandia kontatu diegu entzulei, zure bizitzako deirik garrantzitsuenetako bat jaso duzula. Bai. Eta esan duzunean egunon Goiuri Ezeiza Junek imitatu egin nau. Esan ez zait imitatu. Bale. Zuzenan egunon esan dut. Ados. Ze, adibidez, nik imitatu nezake. Bai, imitatzera joan da, de hecho. Eta nizartu naiz de Bai. Esaiazu egunon Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon Goiuri Ezeiza Arandia. Entolak etxera, lutera. Ez da beti horrela baino. Ez, bale, beste bat. Egunon Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon. Zaizu! Egia da. Beste bat. Egunon Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon Euskal Herria! Superpozik dago! Egia da, 3 mood dauzkat, edo oso pozik nago, edo Inigorekin haserre nago, edo nekatuta nago. Gaur pozik nago. Ikusten zaizu. Gaur goizan ere, Inigok egin dizu hola pinpan konpondu arazoak. Bueno, Ez onartu, aitortu. aizu, nik beti esaten dut, nire bizitzako horrela zorte handienetako batela, eta bida nire maite duta izan ziteken nik kontsideratzen naizera, badakizu ez, daudela pertsonak introvertituak direnak eta extrovertituak direnak. Ni kontsideratzen naiz pertsona introvertitu bat, baino kontsideratzen dut ondo performatzen dudala extrovertituarena, ze munduko 2 pertsona extrovertituenek adoptatu naute. Eta bat da Izaro Andres, eta beste da Inigo Asensio. Eta orduan, ni naiz introvertitu bat, guraso extrovertituak dituena, eta orduan nik jende asko ezagutzen dut, eta sozialki ondo moldatzen naiz, beraien magaletan hartu nautelako 2 pertsona arraro hauek. Ze gauzak, Polita da. Dai, polita zen. Egia esan, saiatu da ez oso polita izaten, baina aldi berean polita zen, bai.
Nizetaken kontzertuan izan nintzen, diote mentxatean, eta 5 hilabete bajan egon nintzen, eta Inigo Kolonbian izan zen abendutik urtarriera, egia da, Gorka Jose kontrola, besteak beste egunon, eta azaron bulego izan zen, eta uztaien ni orgullera joan nintzen, benga 2026 urtarrien, emango dizkidate giltzak etxe berrirako, Tolosa maiatzen esan ezin. Bai, Gorka, maiatzean esan ezin Tolosan izango da, baina larun bat honetan urnietan Janus Besterrekin, esaterako. Pixka gertuago, Bai, baina guk aipatu ditugu ja 2026ko zerrenda. Egia da. Baina, pixkat, etorkizun gehiagirekin bizigaren horretan, bueno. Eta, egunon gaztiak diote mendik, ederra dantza goiuri, oi soltura, bai, egia esan, gaur dantzan fin egon gara, finaritu gara. Etxean, iberdin atzo, zelakoan sidadea, etxe bidekin, burrukan, aupa goiuri, kontatu, ACB. Bai, ACB. Eguna esnatzen denean, leiotik mundua. Tazen bat gau, mareta ibeira zuretzat idazten. Hemen txari gara, bengorekin abiatu dugu gorkoa, eta gozo eta gustora ari gara eurekin. Maite duten tartean murgiltzeko pres gainera. 10:25 minutu diren honetan, June Romate Tibarguren zein azure maite duta? Nire maite duta da, atzo erosi nula nire bizitzan lehenengo aldiz montatuko duten gabonetako zuaitza. Ara? Ze etxean inoiz ez dugu euki. Berandu xamar. A ber, gauza ezberdina gertatu dira, ez dut artea euki, berandu xamar da, niretzat bai, niretzat urtarria, abenduaren batean ja jarritagon bartzun, baino ezin izan zen. Inoiz ez dut etxean euki gabonetako zuaitzik, dekorazioa bai, egia da urtero dekorazioa nik jarri behar nuela, ze bestela ez da jartzen, eta atzo bertan nire nahiak esan zian, etxea etorri beharko duzu gabonetako dekorazioa jartzea, zegu bestela ez dugu egingo, eta orain, lehengo urtean jarri nahi nuen gabonetako zuaitza nire etxean, baina ezin izan nuen, operatu egin nindutelako eta ezin izan nintzelako egon gabonetan nire etxean, eta aurten lehenengo aldiz gabonak pasako ditu dela nire etxean, nire bikotearekin, atzo izan zen momentua eta arte bat harrapatu genuena gabonetako zuaitza erosteko, montatu nuen, ikusteko nola zenbat okupatzen zuen gure salan, eta hortxe dago dekoratzeko zai eta oso pozik nago. Montatu zenuen, bion artean montatu zenuten? Nik montatu nun, bera korritea jutetzen bitartean, eta itxoin diot, bastante, itxoingo diotela dekorazioa jartzeko, bestela nik jabetekotan neukan zuaitza. Etxera eramantzuk edo berak egin zuen? Biek. Zelengon Durango guazokan, oso fin ikusi genuen trasten karga laguntzan, Hombre. Eskertu behar diogu hemendik. Berak badakinik belauna dituten moduan pixua segun zen momentudan ezin detela hartu. Eskertu behar diogu hemendik, bigarren kafearen eta molatuko estandaren trasteak kargatzen, eskinitako lan hori. Bai hori Tortzori egingo digu. Mikel, eskertzen dizugu, gero egia da, korri egitera joatea, Junek zuaitzan montatzen den bitartean, hori ez da bai da garri bat, ez du nahiago zenuen. Piskat, esan ziren, korri egitera. Korri egitera juteko plana zeukan, eta ni galdetu nien, pinu montatu ezaket. Nik montatu nahi dut, ez nion itxoin, orduan izan zen pixka bat, biai berdin zitzaion montatzea, dekoratzeko itxoiteko, itxoiteko pixkat, baina montatu, nik montatu nun. Osondo. Gorka Santestebanek dio, igandean grabatuko dula Gabonetako mezua, eta Euskal Herri guztia, zai kulturzasten Gorka Santestebanen Gabonetako mezu hori jasotzeko. Gorka, elegante jarri asunto, Argiztapena pixka zein du, etzazuela edo nola egin. Mikrofono batzuk, dekorazioa. Konfirmatu mikrofona mobilera ondo konektauta dagola, ze uste eta hau ere batzutan, igual, 23an bizitan zatozenean horren repaso bat egin behar dugu, ze uste dut hor arazo txoren bat badagoela, Kurtuzazten ingenieritza departamentuan. Ui? Bai? Uste dut baietz. Minutuak ez du segundu. Goiuri ezei zarandia zein da zure maite duta? Nire maite duta da emozioak jotan nagoela, ataskatuta nituen bi gai, gaur desataskatu direlako. Eta orduan nago, ez dakit, bihotza paparretik aterako zait, pixa egingo dut gainean, oraintxe bertan ekartzen badidazu txampai botella bat mozkortu egingo naiz, eta goizoko 10:29 dira, eta ez legoke ondo, baina... beste tokiren batean gaua da, lasai. Nago
aurrekoan ere erabili nuen alderaketa hau. Ume txiki bat, Disneylandian, azukrea jan berritan, horrela xenagoa. Eta falta zaizu printzesa soineko bat jantzita. Bueno. Ikustut, guain jartzen nauzula korrika egiten, eta Markak haustu ditu. eta marka guztiak hausten ditu dela, Eta abesten jartzen hauzu, eta notarik altuena emango dut, eta ez dakit zer gehiago. Bai. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzan. Nik maite dut goiuri horrela ikustea egia esan, ze... Eola, goizean 2 ordutan pin-pan-pun buruko min asko desagartu zaizkio, eta bai, maite dut goiuri buruko minik gabe ikustea, ze, bai, nahiko buruko minei helduta ibili dazkenean. Eta ez da amaitu dena, Bai, orain di... Bueno. Ez, ja. Barkatu. Gaur da, bazkaltzeko eguna, faltzeko eguna eta lo egiteko eguna. Ja. Ez dakit, lo egiteko moduan nagoen. Bueno, Nagoelako, urduri nagoelako, aztoratuta nagoelako. gaua iristen deneako ingo dezu. Badaukanik mezkalito bat etxean, lagunduko dizula lo egiten zura. Baina zoritxarrez maite ez ditudan hainbat gauza ere badira. Batetik, Txilek mine egiten dit, egia esan, atzo jakin genuen, kast ultra eskuindarrak hauteskundeak irabazi zituela Txilen, eta sentsazio oso txarra utzi zidan, zestut oso ondo ulertzen nola gertatzen ari diren gauza hauek, eta ulertzen jartzen saiatuta ere, etorkizuna nahiko ilun ikusten dute, nolabait progresismoarentzat edo esateko. Gertatu zen Filipinetan, diktadore baten semearen itzulera, gertatu da Txilen diktadura baten negazionista baten itzulera, eta ez duzu ulertzen? Nik uste dut hemen... Bai, ulertzen dut. Ulertzen duzu, Baina soluzio txarra ikusten diot. Bai, baina badela hemen badagoela... guk atzean utzita zegoela uste genuen zerbaiten gorakada bat datorrela. Zagit, kast bada katoliko sutsua, berak defendatzen du katolikotasun tradizional hori, zagit 9 edo 10 seme-alaba dauzkan, edo berak beti ez, jainkoa eta familia, eta hori beti erdigunean, eta hori bada diskurtso bat gorakada hartzen ari dena. Familia tradizionalarena, katolikotasunarena, fedearena, zerbait espiritualtasunarena, ez da? Bai, kontua da horre diskursoaren ze beregan atzek hartatzen ari dinez, ez? Espiritualtasuntzat ari gara jotzen Rosaliaren disko berria. Espiritualtasuna aratago doan zerbait da, eta hemen kontu euki behar dugu, ez? Ze gainera oso espiritualtasuna zalekoan ari gara. Ez dugu atera gai hau oraindik, ez mikrohorran, ez mikrokampoan. Rosalia ez dela feminista. Eta horrek uste dut oso diskurso arriskutsua sortzen duela, hainbeste bola ematen ari zaion artista baten kasuan, eta batez ere, nik uste kristautasunaren zuritze bat ere planteatu duen artista baten inguruan. Baina niri teknologiak kasi beldur gehiago ematen dit. Ultraeskuinaren gorakadaren atzean teknologiaren erabilera ikaragarriago, boten erabilera, algoritmoen kontrola, eta algoritmo hoien plataformen kontrol akzionarial eta ekonomiko guztia eskuinaren eta ultraeskuinaren eskuetan dagoela, ez? Eta horren aurrean lan nekeza eta zaila daukagula. Eta horrek ematen dit pixka beldurra. Kastek irabazi du Txilen adin esparru guztietan, eta sektore sozioekonomiko guztietan. Ezker gaztean, ezker helduan, Pinotxeten 50.000 desagertu hoien seme-alabetako batzuk bozkatu dute kast. Bai. Hau gertatzen ari da, diskurso hori, neurri handi batean, digitalki heltzen ari delako gurera. Baita edabideen kontrolean noski, hori borroka zaharragoa da, baina bai horrek kezka handia sortzen dit, eta horren aurrean zer egina ere oso komplikatua da. Akaso iritsi aurretik legislatu beharreko zerbait litzateke, baina
katu horri zintzarria edo nor jarriko dion ere ez daukat oso garbi. Baina bai, Txileko hainbat lagunekin aritu nintzen atzo eta lur jota zeuden, batzuk Txiletik urrun, Europan bizitzen, beste batzuk Txilen bertan, zenbat borroka, zenbat manifestazio, zenbat kale. Tira, bakas honetan beste inoiz ere agertu zaigun Silvio eta Milanesen kantu hau, ez? Jo pisare las calles nuevamente, itzuli ziren, kale haiek berriro zapaltzera, eta pentsatu nahi dugu Txilen ere kale horiek berriro zapaltzeko moduan izango dela herrialdea, baina momentuz garai ilunak egokitu zaizkio Txileri bai. Y ese canto será el canto del suelo, a una vida cega en la moneda. Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo. Deja de follarme con los ojos ya de paso cuando paso por la calle sola. Uste dut ideia feministekin inguratzen naizela, baina naiz moralki nahiko perfektua uste, ismo baten barruan kokatzeko. Baina bai inspiratzen naute eta ideia feministe eta inguratu naiz beti. Sé por dónde voy, que las cosas no han cambiado demasiado a día de hoy. Hauexek izan dira Rosaliak duela egun batzuk egindako adierazpenak eta tira, bolo-bolo ibili direnak, ziurrenik zuen eraire iritsiko zirenak, edo akaso ez entzuleok, baina minutu batzuk hartu nahi genituen, honen inguruan aritzeko. Badago, feminismoaren alboan kokatzeko joera bat, badago feminismoaren lorpenak gozatu bai, baina hauen borrokak suposatzen duen kostea asumitu nahi ez duen norbaiten diskursua Rosaliaren hitza hauen atzean. Eta esango nuke, Rosaliak egiten duen guztiaren atzean dagoen zerbait badela hemen. Etekina lortu nahi bai, baina kosturik asumitu nahi ez. Inoiz politikan sozializatu galerak eta privatizatu etekinak kontzeptuaren antzeko zerbait gure parametro moral eta politikoetara eraman da. Rosaliaren hitzak Goiuri Junezuek ere entzun dituzue, baina egia da ez dugula tarterik hartu euren inguruan aritzeko. Bai, ni nago harrituta, ze nik esango nuke, Rosaliaren ez oraingo diskoa, baizik eta aurreko ibilbidea ezagututa, aurreko berak eman dituen elkarrizketetan, ez dakit 2015-tik ona, bere diskursoanik bai katalogatzen nuela feministatzat, ez? Eta orain segulako mina ematen dit, Rosalia bezalako, hainbeste jarraitzaile dituen pertsona batek, hain erreferentea den pertsona batek esatea, ideia feministetaz inguratzen naiz, baino ez naiz hain perfektua ismo baten barruan kokatzeko oso arriskutsua da, ze horrek esan nahi du orain, agian feminismoaren alor guztiekin eroso sentitzen ez den emakume gehiago ere etorriko direla esanez, ez ni ere naiz feminista. Hau da, sinisten dut gizonen eta emakumeen arteko berdintasunean, ulertzen dut emakumeak zapalduta salatzen ditut hemen gertatzen diren matxismo hauek, baina
perfektua izan behar dut nire burua feminista zat kontsideratzeko. Eta hori sekulako arriskua da, hemen behin baino gehiagotan beste gauzekin aipatu dugun bezala, ez? Ni ez naiz perfektuan ere ekologismoan. Horrek ez du esan nahi, bota behar dudanik papera plastikoaren zakarrontzian, ez? Ulertzen diazu ze esan nahi dudan. Hau da, oso arriskutsua dela perfekzioaren kontu hau, ze perfekzioak eramaten zaitu inakziora. Ze ezin balin baduzu dena perfektu egin, ez dute egingo. Ez? Ezin balin badut euneko eunean koherente izan Palestinaren genozidioaren aurkako aldarrikapenekin, ez dute zer egingo. Ezin balin badut, ezin balin badut euneko eun koherentea izan nire haragi kontsumoarekin, eta ez dut ez zer egingo, eta berdin geratuko naiz, ze edo perfektua naiz egiten dudan honetan, edo nagoen bezala geratzen naiz. Eta hori oso arriskutsua da, ze ez ere egin eta perfektua izanaren artean, sekulako, ez da egit, nola deitu, sekulako bidea dago, eta orduan pixka bat egin behar duzu, kontua da bakoitzak pixka bat egitea, naiz eta ez izan perfektua, eta uste dut Rosaliaren feminismoaren kontu honekin, pixka bat kezkatutan alola horrekin, ez? Berak esan nahi duena da, ez balin bazara perfektu, moralki perfektua eta euneko eunean koherentea, zure feminismoarekin, ezin diozula zure buruari feminista ditu. Eta orduan ezin diozu zure ingurukoari ere feminista ditu, eta orduan diluitu egiten da mugimendu feminista, eta inobok esaten zunarekin guziz ados nagoa. Bera, aberastu da feminismoarekin. Hori da kontuan, eretzat, egia da arriskua, zurekin ados nago, arriskua badago, emititzen duen mezu horretan interpretazioa izan daitekelako hori, baina egirik ez dago. Ez dago inungo egirik. Rosalia ez da uko egiten feminista izateari, bere burua feminista adierazteari, ez duelako sentitzen moralki gaitasun hori. Egiten ari da, ez duelako sentitzen horrek etekin ekonomiko emango dionik. Beraz, ados egonda, gezur, berak esan duen horrek, sor dezakela arrisku bat, edo sor dezakela desmilitantzia edo desmobilizazio bat, gezurra da. Bai, berak egiten duena da, nik feminismoaren garaipenak hartzen ditut eta horietaz gozatzen dut, baina ez dut borrokatuko. Ez naiz lehen lerroan jarriko, beste borroka batzuetarako, ez? Eta tira, kriston pena ematen dit. Egia da orain Rosalia dela, baina hau gertatzen dela asko emakume dirudunen artean eta botere duten emakumeen artean, ez? Baliatzen direla feminismoaz eta feminismoari esker lortutakoaz baliatzen direla, baina ez dutela bere burua feministatzat jotzen, eta horrek mindu egiten hau. Bai, eta gauzat esango dizuet, Rosaliaren hau aurrikusia zegoen. Ze Palestinarekin gauza bera egin du, edozein militantzia eskatu zaionean ere beti izan da, bai, bueno, ez... Nik hau zenuen aurrikusten, Rosalia baino pertsona epelagorik eta etekin zaleagorik nik nuen ezagutzen. Nien hau inundik inora ez ustean harrapatu, eta Rosaliak feminismoarekin desalineamenduak zituela ere inoiz ikusi izan dugu, edo eztabaidatu izan da, ez? Kontua da igual, nahiago izan dugula pentsatu feminista zela. Bueno, Zetangana erasotzaile edo violentzia matxistaren aldeko dela ere, pixka bat, saltatzen saiatu garen bezala. Eta saltatzen saiatu gara, baita feminismotik ere. Zetangana zuritu du feminismoak. Feminismoaren jarraitzaile edo pertsona batzuk, ez? Ez feminismoak. Ez, feminismoaren alor batzuk zuritu dute, ez? Eta uste dut Zetangana zuri ezina zela. Zetangana lerrogorri bat zela. Eta iruditzen zait, Rosalia ere lerrogorri bat dela, eta ez garela gai izaten ari lerrogorri hori identifikatzeko. Eta lerrogorri hori ez joan den astean feminismoaren ingurana esan duelako. Rosaliaren ekina eta jarduna direla lerrogorri bat markatzeko modukoak eta kostatzen ari zaigula. Orokorrean arrakastari ere lerrogorriak markatzea kostatzen ari zaigun bezala. Nik, zuk esaten duzu, zuk espero zenuela, nik ez nuen espero. Rosaliak azkeneko diskoan adibidez, diskoak berak badakarrela esaldi bat baino gehiago dakartza, ez? Aipu batzuk eta bat Simone Weilena da, ez? Eta Simone Weil ere izan da erreferente feminista askorentzat, egin du diskonetan adibidez
Novia robot izeneko abesti bat guztiz letra niretzat feminismotik idatzitako letra bat dena. Aurreko diskoetan ere diskurtso, nik bai bere hitzetan, bere letretan diskurtso feminista irakurtzen nuela, eta bai nik ez nik esango dizut, nik ez nuela, espero, azkenen hau iritzi kontua da, eta zuk espero zenuen, eta diskurso feminista horren erabilera bat ere badagoela hor. Ez? Osea, hortik ari ginen lehen ere etekinari buruzari ginenean, edo hortik ari gara, zait feminismo adyacente edo alboko feminismoari buruzari garenean, ez? Feminismoaren etekina baliatu bai, eta Rosaliari da baliatzen, eta lerro horretan lerrokatzen da feminismoarekin, eta bere letretan topa dezakezu hori, kontua nondik egiten den hori. Eta uste dut, diskurso feminista bat manejatzeak beti ez zaituela feminista egiten. Zaituela egiten. Ez, hombre, noski ez, zenbat gizonek barneratu duten diskurtso feminista eta aliatutzat duten bere burua, eta gero sekulako jarrera machista eta erasotzaileak dituzten egunero, baina bai, hala ere nik pentsatzen nuen orain gaur egun elkarrizketa batean galdetzen diozu Rosaliari feminista zara, eta Rosaliak erantzungo duela, bai. Ja, nik ez nuen uste, hain ez ustean harrapatu hor kilikolo... Ziur naiz, begiratzen hasi ezkero, egongo dela horrelako elkarrizketaren bat, galdetu diotela, eta esan dula baietz, Pixet, impactuaren berneurketa batean dagoela orain, ez? Eta etekinaren birneurketa batean. Bai. Aizue, tira jarraituko dugu beste honen batean eztabaidatzen honen inguruan. Eztabaidatzeko asko ematen duelako, baina urrengo gaiari egin behar dugu bidea entzuleok, eta segituan gara gure urrengo gonbidatu aurkezten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gasteizko zigorrarloko lehen zenbakiko epaitegiak ebatzi du akusatuak otoitz egiteko soilik eta modu baketxoan bildu zirela. Haien biltzeko eskubidea defendatu eta errugabe jo ditu. Epaia ez da irmoa. Arabako provintzia auzitegian errekurritu daiteke. Hala dio abenduaren 9 argitaratutako albiste batek. Egoen oroitu zein da bidea barrenak Prozesu judizial hori eragin zuten kontzentrazioak 2022ko iraiaren 28tik azaroaren 7 bitartean izan ziren Askabideren atarian. Antiabortistak egunero joaten ziren osasun zentrora, otoitz egitera, errosarioekin, kamisetekin eta kartelekin. Horrela, langile zein bezeroen deserosotasuna sortuz. Minera oitu, denak ezin du, zein eroso. Epaitegiak errugabetzat jo baditu ere, Askabidek elegitea aurkezteko aukera du eta honen inguruan eta egiten duten lanaren inguruan arituko gara gaur. Bigarren kafera konektatuko baita Naroa Iturri Askabideko kidea. Egunon eta ongi etorri gurera. Egunon, mila esker. Egunon, Naroa. Lehenik eta behin, pixka bat sartu baino lehen gaian nahiko nuke Askabideren inguruan hitz egin izango delako norbait hortik Askabide bera klinika ez duena ezagutzen, eta lehenik eta behin bai galdetu nahi nizula zein diren Askabidek eskaintzen dituen eskaintza edo zerbitzuak. Askabidek eskaintzen dituen zerbitzuak pila badia, ez da ugariak dira azken finean, gure borretako bat,
haurdunaldien etenaldia da, alegia abortoak egiten ditugu, eta honez gain, ginekologia daukagu, obstetrizia, nutrizioa, laborategia, urologia, pila bat gauza ditugu. Ez da gauza bakar bat, baina enbor nagusienetariko bat, baitira haurdunaldiaren etenaldiak. Eta zenbat urte daramatzazue lan honetan? Haurdunaldien etenaldia egiten 25 bat urte eta beste guztiarekin 40 pasatxoia. Esango genuke ere, bai Gipuzkoako, Bizkaiako eta Gasteizko 3 hiriburuetan dituzuela klinikak, ezta? Hori da, Erkidegoko 3 hiriburuetan gaude, eta berriena, lehenengoa, enborra izan zana, hasieran Orereta izan zan, baina gero Donostira pasa ginen, ondoren izan zan Gasteiz eta azkena Bilbo. Eta zein esango zenukete direla agian ezberdintzen zaituzteten ezaugarriak edo? Bueno, ezberdintzen gaituztenak, nik uste dut hasieratekan hau sortu zenetikan, hau sortu zuen Luis Elberdinek, sexologoak, eta berak orain dela 45 urte, nahi zuena sortu da zan sexu osasun zentro bat, emakumeentzat sexu osasun zentro bat. Ja oso irautzaile izan zen, garaian, ez da, zaukan ja ikuspegi, orain Rosalia zegontzarete hitz egiten, mezta, ikuspegi feminista batetik, emakumeentzako eginiko klinika bat eta osasun sexuala hitz egiten hasi izan dagoeneko orain dela 45 urte, eta hori izan da azken finean urte guzti hauetan eraman den politika, ez da. Emakumeetaz benetan harturatzea eta bere ongizatea bermatzen saiatzea bintzat. Eta ongizatea bermatze horretan abortuaren gaia biziki garrantzitsua da, eta bai pixka bat informatze aldera edo, bai galdetu nahiko nizukela ere, gaur egun Euskal Herrian abortuaren legearen inguruan zer dakigu, zein dira adarrak edo ezaugarriak? Azken erreformatik, orain dela 3 urte gertatu zen azken erreformaretik, kontua da, emakume guztiak argi izan behar dugula, gero estatuko errealitatea orokorrean hartuta, bakoitza mundu bada. Baina gure realitatea hartuta, Euskal emakumeen errealitatea hartuta, edo Euskal Herriko emakumeen errealitatea hartuta, gaur egun gu, eta gu bezala badira beste batzuk, klinika batzuk gaude, akordioa dutena Osakidetzarekin, etenaldiak egiteko eta emakumeak gurera bidaltzeko. Ondorioz, edozein emakumeek Euskal Herrian nahi duena haurdunaldia eten, joan behar du bere osasun etxera, paper batzuk tramitatzen ditu moduan, eta berak erabakitzen du Hego Euskal Herriko ze kliniketan nahi duen egin, eta zein izan behar den metodoa. Eta guztiz doakoa izan behar dela ere. Eta prozesu hau hasten den momentuan zuengana iristen direnean zein izaten da bidea edo prozesua bera? Prozesua da xinplea. Prozesua bintzat izaten da nahiko azkarra. Alegia, zure osasun etxera jotzen duzunean, bertan emaginarekin zita eskatuta, emaginak tramitatzen du paper bat, eta paper hori bidaltzean, guri iristen zaigu paper hori, emakumea etortzen da automatikoki berak erabakitako klinikara, eta egiten da ekografia bat, ikusten da zenbateko haurdunaldia dagoen une horretan, eta ematen dira aukeran zen metodo dauden haurdunaldia eteteko. Metodo horiek ikusita, depende ze astekoa dagoen emakume bakoitza, berak erabakitzen du nola egin prozesua, egunak jartzen dira, eta gero prozesua izan daiteke bai farmakologikoa, izan daiteke bai aspirazio bidekoa. Emakumeak erabaki ostean egiten da, eta gero jarraipena egiten zaio asteetara, 2 asteetara edo behardunetara, alta guztiz eman arte emakume horri. Hori esango nizun aroa, ez da prozedimenduan bertan bakarrik amaitzen ondoren bada lanketa bat eta jarraipen bat.
Bai, barkatu? Bai, a ber, ea lortzen Bai, duen berri. ez naro esaten izuna zen, abortua bera, prozedimentua amaitzen den momentuan, ez dela amaitzen hor badagola jarraipen bat eta hartapen bat horrezta. Bai, noski, demagun farmakologikoa jarriko dut, adibidetzat. Zuk hartzu behar dezu medikazio bat eta gero beste medikazio bat jarraitu behar dezu hartzen urrungo egunetan. Bale. Hori eta gero, 2 astetara etorri hartza, berriro ekografia bat itera, eta ikustera zure umetoki edo garbi geratu dela, odol guztia bota duzula, eta prozesua amaitutzat ematen dela, ez da, pastilla batzuk eta listo, ez da, ze batzutan etortzen dira batzuk, eta bueno, baina nahi esan diote pastilla bat hartu eta listo, ez da hori, pixka bat komplejoagoa da. Hori farmakologikoan kasuan eta aspirazio bidez ari garenean ere, antzekoa da, ez da? Horri behartza gerora ere ikustera. Bai, zailtasuna gari gara izaten naroarekin behar bezala aritzeko, uste dut goizeko 11 gutxi ditugun honetan, hobi izango dugula beste itzordu bat adosten saiatzea, komunikazioa gehiagitxo ari zeigueteten eta saiatzen ari ginen entzuleok gaiak duen garrantziagatik eta interesagatik nolabait komunikazio mantentzen, baina esan da bezala beste une bat eta beste estenatoki bat bilatzen saiatuko gara Askabide klinikarekin, behar bezala aritzeko bide batez legebiltzarrean ere haurdunaldiaren etenaldiaren inguruko eztabaida badago eta akaso beste ikuspegi batzuk ere gehitzen saiatuko gara datozen egunetan zuekin gaiari behar bezala heltzeko. Ez dudala ino nire jabetzak murrizterik nahi zenbat denbora eman dezake benetako artista batek ez dituela sortzelanak ironiaz begiratzen gora eman dezake gautzaile batek aneliroak ikertzen nagoela natura zinguratua alderdiaren kongresu batean baino uholde bat ezin dela moralaren irizpideekin aztertu zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek Bide batez, eta pixkat giroa berotze aldera, nik banuen beste maite dut ez bat gaurkoan, eta bai, ointxe, ibilbedi entzuten, bere kide batek atzo elkarbanatu zen sare sozialetan, joko asko izazkit ematen, ibilbedietarrak azken aldian saretan, bai semanitako sketch bat. Ze saretan jarri zuen? Instagramen. Gero. Bai semanitako sketch bat, nun badoan norbait euskaltegira izen ematera. Tipo gazte bat. Gaztea, nire kintakoa izango da aktore hori. 36, 43 urte bitarteko aktore bat, badoa euskaltegira izen ematera. Era broma humorean norbaitek topatu dio Euskal Telebistaren bigarren kateko saio horretan, aspaldi nire ustez humorea galdu eta zentzu osoa galdutako saio horretan, bide batez esaten hasi behar bada. Grazia topatu dio esateari, ez, berandu harrapatu zaitugu. Ez baino nik ilusio daukate eta oraintxe lanean denbora badaukat eta ordu batzuk eskinea idizkiot euskera ikasteari eta keba maitia, eske pentsa, entre ikasten duzunerako, ergatiboa, ahalera, gero la baldintza, eta gainera horrela euskera ze trebe hitz egiten bezala. Eta, nos dan los 80. Alegia, 80 urte izango dituzu, justu sintrona farmazian eskatu ahal izateko. Nahi baduzu, errusiera edo mandarina daukagu erresagoak direla. Hau, gertatu eginda, Wow.
ikusi dut, zari. amorru... Kejaten, bai. Eta hau da, ETB-ren telebista saio bateko sketch bat. Ez Bai, da, ezkoa eman duen sketch bat. esan nahi dut, ez dela, ez dakit, Kanal Surrek egin du euskera zezaia den txiste hain bargarri horren pean egindako sketch bat ez da. ETB-ek egindako sketch bat da. Aha, ze ondo, ze pozik, dena. Bai, hori jarriko dizuet, ez? Honek, emango digun ikuste sarbide hon bat, baina bai, amorroa piztu zidan, eta erabat ardura gabekeria iruditzen zait, eta iruditzen zait, gai askorekin interpelazio parlamentarioak egiten diren bezala, honek ere behar lukela. Euskararen eskubideak eta Euskararen aurkako oldarraldi hori salatzen ari garen bitartean, etxean eta etxetik, ari direlako, Euskararen aurkako oldarraldi bat egiten. Baina semanitan, ETB-bin, oso jebia iruditzen zait. Eta uste dut, hau esan egin behar dela, eta kaso lasaiago eta pazientzia ze landu, ze, bai, amorru hori gaur goizean baztertzea erabaki dut, baina tira, tartea bariatu dugula ikusita, ba nahi nuen zuen gana ekarri. Azken ordukoaren bilagoaz, estudio zentraletara, entzuleok, Lander Martínez lankidea, antxe dugu eta Lander, egunon? Egunon zuei ere, gaurko albisteetan, badugu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakarioiak ez duela bere ezinegona ezkutatu martxoaren 17irako lanbide arteko gutxieneko soldata aldarrikatzeko greba orokorraren arira. Astearte honetan Radio Euskadin eginiko elkarrizketan datorren grebarekiko ezinegona azaltzeaz gain, Urkulluk bere legegintzaldea markatu zuten greben aurka egin du, kontrabotere estrategia bati egotzi dizkio protestak eta herrialde baten oparotasunerako txarrak direla gaitu du. Bestalde, 2026ko uztailaren 22tik 26era egingo da 61. Jazaldiaren edizioa. Pat Metheny, Diana Krall, Samara Joy, Marcus Miller eta David Murray izango dira Donostian besteak beste. Miguel Martín Jazaldiko zuzendariak edizio honetako ordainketa programazioaren aurrerapena eskaini du asteren honetan. Figura emergenteak emakumeen talentua eta omenaldi bat edo beste azpimarratu ditu zuzendariak 61. edizio honetarako. Eta nazioartera begira, Hondurasko hauteskunde kontseilu nazionalak berretsi du irregulartasun ugari antzeman dituztela azaroaren 30ko hauteskundeetako aktetan, eta hauteskundeak bertan bera uzteko aukera mai gainean dagoela berretsi dute. Era berean, armadaren babesa eskatu dute prozesuaren legezkotasuna bermatzeko. Trafikoari begira, aipagarri dugu, 11 kilometroko autopilaketak daudela AP8ko 0 kilometroan Irunen Baionako norantzan, nekazarien protestak direla eta. Hau izan dugu oraingoz dugun guztia. Gero arte. Eskerrik asko Lander, esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago, hementxe naiz irratian, guk aurrera jarraituko dugu eta bai, lokaztu xamar jarraitu behar dugu aurrera egiten, ez da zuela pentsa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esquad, Rocky, Rudy. Izan gila Euskal Herri rock and roll. Izan gila Euskal Herri rock and roll. Izan gila Euskal Herri rock and roll. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela bezakara. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela. Entzuleo goizeko 11 minutu Ikeriri arte gurean dugu, Ikeriri arte lokatzaz, ere deitu geniezaiokeen, edo Iker Iriarte astinduz, edo modu askotara identifika genezake, Ikeriri arte uno. Berdin, uno. Baizu, asko usazeitze. Ikeriri astinduz. Bai, parraure hola bizi-biziatea diogu. Nere arte petxatzen ari nintzen lokatze eta esartzeko nere behar hautik ez dauke zuela, 10 minutu bendara matzat, eta baino gaia ekarriko dugu egunen baten lehen aipatu dezuna. Bai, hori lantzeko modukoa sakonago. Apuntatu dut etxeko lanetan.
Aizu, baina gaur beste EITB etxearekin lotutako gai bat landu behar dugu, eta nik edozein kritikatan murgildu horretik, ze kritikatan murgilduko gara, esan beharra daukat, EITB edabide publiko bat dela, Euskaldun guztion edabide publikoa dela, bueno, Euskaldun guztiona hori komatxo artean jarriko dugu, baina Euskaldun gehien ontzat, behintzat, edoia denontzat erreferente izan ziteken espazio bat, komunikazio publikoan eta edabide publikoen errealitaten sinisten dugun ontzat berez leku erreferente bat behar lukeena, eta egiten dugun kritika oro ere, edabide pribatu batetik ari garen honetan, egiten dugun kritika oro egiten dugula konstrukziotik, eta uste dugulako EITBek beste leku eta beste modu batekoa izan lezakeela. Hau aldez aurretik esan da, heldu behar diogu. Entzuten ari garen Niko Etxarten kantuenek pistaren bat emango zizuen, Euskal Rock and Roll, bueno, EITB maratoi ditxosozkoari, Iker Iriarte. Zalantzan egon naiz, Txilen hauteskundeak izan ziren iganden, eta KAST, ultraeskuindarrak ipatu dut lehen jarri nahi ditu, mazte egiten, unako 59 portzentaiarekin, eta jara komunistak zilegitasun osoa eman dio gainera, eta dudan egon naiz, zehari muturri heldu, EITB maratoi solidarioari, edo Txile abia puntutzat hartuta, batez ere, toki gutxuna dut edo dugu Latinoamerika, eta harimuturre hori heldutango egoera politikoari edo, baina, gehiago tentatu nau, eguerri aurre hontan, EITB maratoiaren gaiak, lehengo baia semanitaren gaiarekin batea, ziurrenik Latinoamerikako gaur egungo egoera politikoak, ez Latinoamerikakoak bakarri, Amerika osokoak, Europakoak, ziurrenik gerora ere utziko digulako zirrikituren bat, gai horri buruz edo gai horiei buruz aritzeko. Ia Txileko hauteskundeekin batera, joan den astebukaeran hasi izan, EITB maratoi solidarioaren ekimen hori, eta ostegunean iritsiko da, ekintza horren edo ekitaldi horren goia, ez da? Hau da, gala eguna, eta ez dakit gorroto dudala esatea, gehitxo esatea izango da agian, baina, baina gorrotetik hartu. Bai, azken ez da gaina oaingo sentsazioa, eta lagunen batzukin lehenago ere aipatu eta hitz egin dugun gaia da, baina aburtengoan ja, Niko Etxarten Euskal Rock and Rollin kantua izango zalat entzun nunean, adi jarri nintzen, eta ez dakit, oain ostegun arte, gaur aste artea da, ez da? Gaur aste artea da, bai. Pentsa nola bizi naizen ez dakitela egundan ere. Ostegun arte oain sekulako turrada sartuko digute ari die, sartzen, eta batetik, Niko Etxarten kanta hori hautatu izanak, eman dit, nolabaiteko bihotzerre pixka bat, edo Niko Etxarten oso zalea izan dat, ez dakit, pena eman dit, olako musikari puska baten hain kantu edo askok gure kantu sentitzen dugun hori, hain harin edo erabili izanak, eman dit bihotzerre pixka bat, ez? Horrez gain, Badakigu eskatu egiten duten? Gero landuko ditugu, nahi baldin badezue 3-4 harimutur ekarri ditut, eta oain sarrera moduan 2 hiru zertzela da, bigarrena da, batea da kantuaren erabilpen hori, ez da? Bestetik, iruditzen zait, alderdi politiko jakin batek, kasu honetan, nolabait, kanpaina publizitario bikainare egiten duela, EITB maratoi solidario horrekin, honekin guztiarekin, eta urtengoa ere hala izaten ari dela daukat irudipena, iaz gaixotasun kardiobaskularren ikerketarako izan omen zan diru bilketa, 850.000 euro eta kontxo, nik urtean zehar, gustora asko ordaintzen ditun ere zergak, impuestoak, jakinda, hezkuntzarako, hizkuntzarako, formakuntzarako, beharra dutenei laguntzeko izango direla, ez da?
Eta uste gara jontan, amorrua ematen dit, EITB guri limosna eske etortzeak, solidario apellidoa jarrita, batzutan ematen ez dugunok ia gaizki sentiaraztera ino, ez da? Orduan, bueno, gogoeta horiek ibili ditut eta... Gogoeta bat gehitu nahi dut hemen, eta ez dut nire grintxismoa plazaratzeko aprobetxatu nahi, baina solidario kontzeptu hau garai hauetan dago erabilita, beste trampa handi baten barruan, eta trampa handi horrek Gabonak izena du, Guberriak izena du. Eta giro horretan, limosna eskaera hau zilegizkotzat jotzeko kontestua edo testu ingurua topatzen da. Claro, ez da kasualidadea urte garai hau izatea ITB Maratoi Solidarioaren urte garaia eta ez abuztuan danok ondartzan edo mendian edo piztinan. Urte guztian konpondu ez dugun mundua, konpondu behar dugu orain. Claro, bai. Bueno, hiru harimuturrak iruditzen baldin bazaizue, lehenengoa ikusten detena da, esan degun kantuaren erabilpen hori, ez? Iaz, hemendigaten eskutitza izan zen, 2023an ETS-ren aukera berriak, lehenago ere oroitzen naiz, itoitzen lauteilatu ia xeatu zutela, gastatu zutela, eta gustura entzungo nuke zuen iritzia edo, Goiuri zuk egin dezun galdera hori erabili dedalako buruan. Hau da, horrelakoetan musikariari edo sortzaileari baimena eskatuko diote kantu hori erabiltzeko, eta hala baldin bada, ez dakit, oain Durangoko azokako aurtengo gai izarretako bat izan da, ez? Kultur sortzaileen prekarietatea, eta asko jardun gara horretaz. Izango du sortzaile horrek, kasu honetan, musikariak dira ez, danak, musikari horiek irabazi ekonomikorik, edo irabazirik gutxienez edukiko dute euren kantua kakotxartean esan da prostituituta. Ez dakit, zuek ni baino gertuago zaudete mundu horretan. Erantzun azkara bat emango izuet, bideo bat grabatu du Niko Etxartek EITB maratoiaren promoziorako, Aurora Beltran eta Janus Lesterrekin, Jokin Pinatxorekin. Beraz, baimen hori ez dakit, baina adostasun tazito bat badago horrez. Egongo da ez dakit urtero horrela den, ez dakit urtero abestiaren sortzaileak parte hartzen duen, badakit adibidez, duela urte batzuk EAJak erabilizuela zetaken abesti bat, eta peiok publikoki esan zuela niri ez dit inork baimena eskatu abesti hau hauteskunde kanpainarako abesti hau erabiltzeko eta eskatzen dut ez erabiltzea. Hauten, harritxu non gauzetako bat hori izan da, nola ez duten zetaken kanturik. Erabili. Ziurrenik horregatik, ez da? Agian eskatuko zieten eta ez esan du badakit, duela urte batzuk, hori uste dut gainera berak esan zuelako, haizu erabili dute, eta niri ez dut inorko baimena eskatu, eta nik ez dut baimena ematen honetarako. Gainera, ari gara, Peio Reparazi kantu bat lapurtzen, haren osasun sisteman eraginik izango ez duen. Hau zen hauteskunde kanpaina. Barkatu. Berdin zain. Haren, zeharka akaso zerbait bai, baina zuzenean, haren iritartasunean eraginik ez duen kanpaina baterako gainera. Eta hori dut gogoan, eta ordutik, ikusten dudanean, kanpaina batean erabiltzen dela abesti bat, ez dakit, azkeneko hauteskunde kanpainan Bilduk Xabi Solanoren kanta bat erabili zuen, orduan beti pentsatzen dut baimena eman behar duela, ez? Ikusi genuen orkexatu egin zela, eta orduan erabiltzen balin bada, da baimena eskatu dutelako. Eta orduan pentsatzen dut maratoian ere eskatzen dutela. Ez daukatera bat garbi, hau, beraz entzuleok sentitzen dut, enuen gai hau plazaratuko zenik buruan eta ez dugu lanketa hau egin, hemen galdetzen du indiokerrek ez, eskatu beharko liokete ez da, derechos de autor edo autoretza eskubideak. Nik uste dut autoretza eskubideak ordaindu egiten direla. Baina autoretza eskubideak ukatzerik ote dagoen hor zalantza ditut. Nik ere bai, baina gauza markatu baterako danean, ez da, hauteskunde kanpaina baterako edo, ni musikari banitz, o sortzailea banitz, edo nire bertso bat erabiliko balu, batez ere partidu politiko batek, edo ni gehiegi sentitzez naiz, gertuegi sentitzez naizen erakunde batek, ziurrenik grazia handiegirik erelidak egingo, ez da? Karo, hor gero, azken bi aste hauetan edo Robe Iniesta hiltzanetiken ikusi jut bere eman zituen elkarrizketak gutxitako batzuk, eta
Karo, musikariek askotan esaten dezu ez, kantu bat behin bukatu ezkeo, ia ez dala sortzailearena ere, herriarena dala, edo entzulearena, eta hor muga lauso hori nune ondaiteken. Baina hemen ari gara muga moral eta muga legalen dantzan, ez? Nik sentitzen dut moralki nire musika herriarena dela, baina legalki nire musika nork eta nola erabiltzeko eskubidea ere bermatu nahi nuke. Imaginatu, zuetako bati, kalean zuiri baimenik eskatu gabe argazki bat edo ateratzen dizuetela, eta kanpaina baterako argazki hori erabiltzen dutela, ez? Hori elitzeke legala izango, ez da? Edo nik enuke nahiko behintzat nire argazkia baimenik eskatu ez didaten kanpaina batean ikusi izan politikariena edo erakunde batena. Irudi eskubidea, ohore eskubidea, beste kontzeptu batzuk sartzen direla, kazetaritzan gainera komunikazioaren zuzenbidea ere ikasten da, eta niri oso ikasgai interesgarria egiten zitzaidan, baina ez daukat erramintarik oraintxe zuzenbide ikuspegitik musikaren gaierako. Ez daukaten garbi, hau gertatu da kanpaina politikoetan, ez? Trumpek erabili izan du Bruce Springsteenen musika, eta nahiz eta honek uko egin... Badakizu zer? Honek aitzakian baten digula, beste egun baten irratsaio honetan musika bulegoa horrelako elkarte batera ditu, eta elkarrizketa bat egiteko, eta azal ditzatela. Bai, argituko dizuegu entzuleok, bai, zemenari gara. Nola den hau, egile eskubideak zer eta zertaraino, zenbateraino, zeri uko egin diezaiokezun eta zeri ez, beraz, ari mutur polilla. Gai interesgarria da, edo ni bintzak gustora entzungo dedan elkarrizketa bat. Egingo dugu, apuntatuta pautan. Eta gero, igual aurrenengo harimutur rau edo iste aldera, karo, kantua aprobetxatzen dute erretzeraino. Ni horritzen naiz, itoitzen lautelatu zanean. Barkatu Iker? Nazkatu, esan nahi dut, nazka hartzeraino kantuarit, esaten duzu... Segundu bat, Iker, baina bai, hor bazpade zentzulera matariko da pentsatzen. Bueno, baina, niko etxartek baimena eman badu, zer ari zarete zuek? Bai, ados, kasu honetan, ziurrenik niko etxart prest egon da, eta, baimen hori egon badago. Gero aztertuko dugu, beste kasuetan ukatzea zegoen edo ez. Horaita, aztertzen ari garen ere da, herriaren den kantu bat, ze puntutaraino desgastatzen ari garen. Ez gara esaten ari niko etxartek ez duenik eskubiderik baiezko emateko, baizik eta zer sortzen duen honek gure imaginarioan, ez? Beste gauza da, niko etxartek baiezkoa eman eta neri ez gustatzea, Bera baiezkoa eman izana. Eta kritikatzen niko etxart baiezkoa eman izanagatik, bai, ados. Eta esaten dizut, nire euskal sortzaile, abeslari, musikari kutxunenetako bat izan da, orain arte behintzat, hemendik aurrera ikusiko dugu, elkarrizketan zer esaten diguten, eta baino, telebistaren jardun ohikoetako bat bada, arrakasta daukan, edo izaten ari dan zerbait hartu, izan kantu bat, pertsonaia bat, telesail bat, danadalako bat, eta hori erre arte ez, kastatu arte, aprobetxatzea, eta iruditzen zait, oraingoan ere, ala izango dela, eta ala egiten dutela, eta zoritxarrez, telebisten, atrabituko nintzatek esaten, jardun nahiko ohikoa dela, ez da? Nik oraintxe pentsatzen ari nintzen berriro gaian korapia dutan nabil, baino kanpaina baterako edo publizitate saio baterako eta... Galdera zuzen egingo dizut, Inigo, zuk emango altzen nuke zure kanta bat. Ez, enuk emango. Eta eman ditut beste gai eta beste kausa batzutarako. Claro. Baina nuke emango ez. Diametralki kontra nagoelako, erabat kontra nagoelako, horrelako sistema publikoaren gabezien zuritze bat osatzen edo gauzatzen denean, ez? Baina nire zalantzari zen izaten, ea egin dezaketen nire borondatearen aurka erabili, ez da? Hor zalantza gehiago ditut, baina badakit esaterako publizitate kanpaina batean, euskal artista baten musika bat erabiltzeko, egokitu zaidala kudeatzea, haren managementarekin eta haren eskubide kudeatzailearekin, baimenak, tarifa bat adostu, eta hori ordaindu, eta eskubide horiek gainera muga bat dutela denboran. Beraz, esango nuke ezetz. Beste gauza bada, hainbat instituzioak, eta hainbat alderdi politikok, pixkate, uraren gainetik dabiltzalakoan, hori kontuan hartu gabe egin izana. Hori izan lirik. Ea argitzen diguzuen, nik uste dut entzulek ere gustora entzungo duten
gai bat dala eta. Bigarrengo harimuturra, lokatzeetan, lehen txonkatileraino aldima egunen, oain belauneraino sartzeko, da dirua lortu bai, esan dena, ja 850.000 euro uste zirala, okerrez baldin manago, baina ez dakit, usaia daukat, intuizioa daukat, diru horren zati handi bat behintzat ez ote duten kanpaina publizitario hortan bertan gastatzen, ezta? Lehen esan dedan bezala, eta autopromozio izugarri bat ez ote duten egiten, eta nola euren burua saltzen duten gaina, ze solidarioak eta bihotzonekoak eta garenaren ikuspegi horretatik, ez? Eta, bueno, ez diot bihotzonekoak ez direnik, ez garenik, baina, ez dakit, mesfidantza eta zalantza sortzen dit, gero ikusten dezu Andoni Hortuzarrek Movistarren nola bukatu duen, Unai Iparragirrek Mediaseten nola bukatu duen. Unai Iparragirren Mediaseteko ere ez du aipatu, baina, bueno, eta Hortuzarren Movistarreko ere ez, bai. Eta, ez dakit, hori guztia jende horrek antolatzen duela jakiteak edo ikusteak, gutxienez, mesfidantza eta zalantza sortzen dizkit neri pertsonalki. Zuek iritzirik emamarrik ez daukezu. Ez, baina, bai, nire mesfidantza sortzen dit, eta uste orokorrean hor badagoela, impactuaren edo reversioaren edo itzulera diru horren analisien meloia, ez? Askotan esaten da, ez? Bruce Springsteenen iritsira Donostira, edo Bilboko gaueko maratoiaren ospatzeak, sortzen dio iriari 2,5 milioi euroko impactu bat, eta pentsa, kostea bakarrik dira 300.000 euro. Barkaidazue, baina hor irakurketa sesgatua edo partzialari gara egiten, beti, eta impacto datu horiek, nik kasu batutan bintzat nola egiten diren ezagutu dut, eta hirukoak jaurtitzen kalkulatzen dira askotan. Ez dut esan nahi horrekin, ITBek, seguraski jaurlaritzan, errenditu beharreko kontuetan, zifra hauek zehatzak ematen ez dituenik. Beste kontua da, zehazten ote den, ze gastu suposatzen duen horrek, kanpainan, azpigituretan eta bestelakoetan, zenbat sortzen den hala eta guztiz ere, uste dut ongizate sisteman, eta ongizate estatuan sinisten duen herri batek, eta herri horren ordezkari politikoek ezin dutela, sistema solidario limosnero baten bitartez, oinarrizko eskubide diren horiek bermatzen saiatu, edo gainera horretarako partxe txiki bat txertatu. 800.000 edo 2 milioi euro izan da ere, hori partxe txiki bat da. Bai, eta hori izan justu hirugarrengo harimuturra edo, ez da? Eta, bueno, gainera lehen esan dana, solidario abizena jarrita, kasi dirurik ematen ez dugunok gaizki sentiarazte daño, hau da, beste aldean, edo bihotz txarrak, edo borondate gutxikoak izan bagina bezala, eta askotan ateratzen dizuedan gai bat da, baina honan atorren bakoitzean, bentaunditik pasa, aldabaldera begiratu, eta ikusten ditudanean, zubiak, tunelak, inoiz egingo ezten, abiadura handiko tren horrenak, ez da? Inoiz egingo ezten, benetan uste duzu, Hoi ez dakit itzen genuen horri, nik uste dut hori izango dela munduko bidegorririk politxena. Hori esaten da. Eta Finlandian balitz, fondoko eskia egiteko pista bikainak izango lirateke. Esango dizuet gauza bat, abiadura handiko trenaren ibilbide, Euskal Autonomia Erkidegoko ibilbide guztiari elur artifiziala jartzea, kostako litzake mende oso batean, elur artifiziala mende oso batean mantentzea kostako litzake, azpigitura bera sortzea kosta dena baino gutxiago. Igual urrengo urtean proposatu behar diogu EITB-ri maratoi solidarioa elur artifiziala jartzeko. Eta Imanol Rojori eskatu, beste 4 urtetxo egin ditzan, iraupen eskian, olimpiar jokotan Euskal Herria ordezkatuz. Bida, lehenguan tristura handia mantzian aitarekin izketan egon nintzen, eta horrelako gaiak atera ziren, aita nahiko borrokalaria daukat, egia esan, eta arekin 2 ordu pasata, politika municipaletik nazioartekora, ezautzen dezu, bai, pixkate aserre munduarekin, eta zantzian, hauen dios nik ja onartu behar dut, ez dudala, abiadura handiko tren hori ezagutuko. Eta ez gaixo egon eta ez hilko delako, baizik eta bere bizitza esperantza kontuan hartuta ere, ez delako gertatuko. Eta nire artean, horrela geratu dezenan, nik ere, abiadura handiko trena ezagutuko, nu, bere zerbitzu partzial kutre horretan, nun ez dakit Bilboko periferiatik Donostiko ze periferia konektatuko dituen, ez dakit zeren moretan, eta
ez dakit ez duten aizen ja erretiratuta egongo eta ondo zahartuta eta antxe ibili ginen horren inguruan bueltaka. Zei hone txistatin martzen nuen? Nei, malizia etorri zait eta ez lasai. Eizia gaiztu bai. Sango nuke. Nei denbora faltako zaitu, jubilatzeko. Denbora faltako zaizu jubilatzeko? Jubilatzen maiz. Barkatu, zuzuazen martxan jubilatuko zela ni baino lehenago. Espero. Espero dut. Bui, emango baliate, invalideza. Erra. Triste bizi naiz eta Kepa Junkera Luis Pastorrekin hemen kantuan, ze tristura puntu bat sortzen du honek guztiak eta kantua horrexegatik aukeratu dut. Beraz, Iker Iriartek uste du abiadura handiko trena ez dela gauzatuko. Nik uste dut gauzatuko dela, ez dudalako ezagutu arduragabekeria politiko hain tematirik. Eta uste dute Eusko Alderdi Jeltzalea ari dela maila berean jartzen buru gogorkeria, egoskortasuna eta tematia, eta arduragabekeria politikoa. Biak pare-parean. Eta horrek soilik eman dezake, abiadura handiko trena, gertatzea, eta ziurrenik izatea Europako azpigitura berandu da atzera egiteko. Hori da, Berandu da atzera egiteko. Kontua da, noizbait trenak iriste baldin dira ere, berriro ere, egin dituzten egitura guztiak eta berrikusi marko dituztela, 40 urte zar geratu diralako, ez da? Diot edo, ez dakit. Bai, hori nik ere ez dakit ezkara teknikoak, baina bai gara kontua da, 19 urte genituela abiadura handiko trenaren kontrako kontzertuetan jotzen genuenean. Bai. Eta orduan ere ez genuen pentsatzen 21 urte beranduago, nik 40 ditut orain, urrelariko ginenik. Gumen abiadura handiko trenaren kontra. Baina eszeptizismoa ez genuen konbikzio politiko bat. Bai. Eszeptizismoa bez genuen, orain bai. Orain dugu eszeptizismoa. Mesfi, dantza, bai. Eta dagoeneko, ez dakit, Siria sartu diguten zuloa, danadalakoa, erabat ondituta, ze Siria beharrean Gernikako arbolaren enborra sartu digute. Ados, ez dakit, ondorio gisa edo, ez diotor parte horretan ari direnak borondate txarrez ari direnik, ez da gutxiagorik ere, eta ziur jende asko edo jende multzo bat behintzat borondaterik honenaz ari dela, baliteke ni edo gu edo ekibokauta egotea ere, gure iritzietan eta gure hausnarketetan, ez diot ezetz, baina orokorrean gainera oso, ez dakit, beste gai batzuekin oso kritiko den ahots kualifikatu oso gutxi entzuten dut gai honi buruz hizketan, ez trenarena, berriro maratoira itzulita, ez da, eta ez dakit, harridura sortzen dit, da pentsatu izan dudet, edo ninago erabat okertuta, edo badago horrez, eta are, gehiago esango dizuet, ez dakitze herritako, ez dakitze taldek, edo ospitaleko langileak ikusten ditudanean, oraingo austengo kasuan, ez da, pelukak, krestadunak jantzi, eta eskobarekin playbacka egiten, benetan esango dizuet, auzo lotxa sentitzen dudala, ez da, eta bi mundu ezberdinetan bizigarenaren sentsazioa ere ematen dit. Eta gero, galaren egunean bertan, beti atentzioa deitu izan dit, zenbat jende famaturi deitzen dioten, izan aktoreak, kirolariak, bertsolariak, idazleak, musikariak, eta han jartzen duten zentralita moduko hartara, ez da, telefono deiak erantzutera, eta zenbat jende famatu joaten den, ez? Joaten ez diren batzuk ere, ezagutzen ditut oso urrutira joan bare, ditutako jendea, eta ezezkoa eman dutenak, dugunak, batzuk kontua da, ezezko horren berri gutxi izaten dugula. Han ikusten dugunaren berri bakarri izaten dugu eta ez da, baina bueno, ikustea jendea olako, ez dakit, zoriontasun kolektibo batean, ospitaleko langileak bideo bat grabatu eta playback egiten, ez dakit zerritako jubilatu taldekoak beltzez jantzi eta kresta bat jarri buruan, eta olako
felizitate kolektibo baten sentsazioa ematen du, ez? Ze bihotz honekoak garen eta lehen esan duguna, eta ez dakit, gu ibiliko gara agian nahastuta edo ez dakit. Hau ere unen batean igual atxetea bezala argituko da misterio bat igual izango da. Egunen batean, akaso, osasun sistema publiko sendo eta limosnaren beharrik gabeko bat izango dugu? Gero normalean gainera, ez, osasun arazoekin edo irabaziak horrelako taldeetara joaten dira normalean, ez da? Hau da, arazo kardiobaskularrak, Alzheimerra, minbizia edo diru hau ez dut erabiltzen nidakidala behintzat, ez dakit, errefuxiatuei laguntzeko edo beste kausa baten alde edo batzu irakurtzen nun, ez da? Urten Zaporeakek San Tomasetan Donostian jarritako postutxoan aterako duen diru guztia palestinar errefuxiatuei eta palestinar herriari laguntzeko izango dela, ez da? Eta pixka bat iruditzen zait, zu ondo esan bezala dela, gure zaurietan behatza pixka bat sartu eta guk oso gertuko, ez dakit, arazo kardiobaskularrak, Alzheimerra, ELA, horrelako gai zeak hartu eta hori ere aprobetxatzea pixka bat, ez? Zalantza daukat, igual bukatzeko, eta azken ondorio bezala, egunen batetan Baskongadetako, Euskadiko gobernura beste partidu politiko bat edo batzuk koalizioan bada ere iristen baldin badira, zer egingo luketen maratoi solidario honekin eta gala horrekin ikusteko gogoa badaukat edo baneukake, haber ze forma hartuko luken edo emango lioteken edo zakit inoiz ikusiko dugun, Akaso galdetu behar diegu, baina bai? Trena lehenago ikusi behar dugun hori baino. Arnazatiki bat, bueltan ere jasotzen dudana, ondoan ba, zaitut ez dizut, ezer zor nahi, eman nahi dizut baina ez dut ezer zor nahi. Guk ere ez dugu ezer zor nahi, Nilek kantatzen du, ibili naiz pentsatzen, ez abesti aukeratu zen bazirudien, segun eta ze jartzen nuen, ari nintzela EITB maratoari baiezko eman zion musikari bati kritika subliminal bat egiten, eta inondik inora, eta aukeratu dut Nilen kantu hau, letrak berak uste dudalako, toki hartzen zuela hausnarketa honetan, eta uste dudalako Niltarrei ez dietela inoiz eskaini hau egitea, bueno, gero eskaintzen badiet eta egingo balute, oso ondo, ez da inondik inora kritika bat, baina hori, kostazait kantu aukeratzea, bazirudielako norbait hor ezpaian jartzen ari nintzela, eta ez da inondik inora, hau egiten ari garena entzuleok, nien hau ados, baiezkoa ematen duen jendearekin, baina respetatzen dut, toleratzen dut behintzat, jendeak ni bezala ez pentsatzea, ez daugate horrekin arazorik, beraz, hortik musika aukerak eta hauek. Ikiriri arte, igual apostu txiki egin bar dugu. Bai. Ze ikusiko dugun lehenago? Edo ikusiko te dugun? Gu hilda. Bietako biak ez ditu ikusiko. AHT-an ibiliko zaretela? Ez. Goiuri june? Ez dut espero. Ez. Baina ez, esan nahi dut. Prest egon estelako edo etxalterako montatuko? Biak. Ez, niretzat ere utopikoa iruditzen zaidalako une honetan, Eta nik ere zuk esaten zena bezala nien naiz ez ingenieria, ez dakit oso ondo ze puntutan dagoen eta ze aurre ikuspena benetakoa, ez esaten dutena, baizik eta benetakoa zein den. Baina orain iruditzen zait pixkat ametxetako zerbait. Bai. Nik ala ere, badaukat hemen iritzi bat akaso norbaitek kontraesan korra sentituko duena. Nik abiadorandiko trena amaitzen balin badute gu guztion diruarekin eta gu guztion ez den diruarekin, denetari dagoela kortartean, behin egitura hori eginda, egitura hori baliagarria baldin bazait, nik erabili egingo dut. Hemen, nire ez dago kontraesanik, nik ez dut nahi, nuke nahi nire dirua erabiltzea proiektu honetan. Nire dirua erabili duzu nire borondatearen kontra, eta ondorioz, proiektu hori amaituta dagoen momentuan zilegitasuna sentituko dut, beharra balin badaukat eta egoki sentitzen badut, tren horren erabilera egiteko.
Bueno, uste dut hau zentzuzkoa dela. Nik ez dut nahi, baina egingo badezu Euskaldun guztien diruarekin hau, eta erabilgarria balin bada, eta behintzat haren erabilerak ezpadit jarraitzen sortzen kontraesan bat, medioambientala edo bestelakoa, erabiliko dut, ze diru hori xautu duzu dagoeneko. Bai, nik ere antzeko pentsatzen dut, baina lasai egon, ez dugu aukera hori edukikota, eta Eusko Jaurlaritzan ere, zalantza handiak, beste 40 urtetan EITB gala solidarioaren eta turrada jasaten segibarko degunaren ez dakit, intuizioa edo baukat. Lekuko naiz, nintzen, bihar pagolan gaur miarritzen. Ikeri arte eskerrik asko eta urte berriarekin ikusiko dugu elkar. Bai, amarekin gozaldu dut, unea etorri aurretik, eta zuen gure entzule finena izango da, eta amak esan dit gustatuko litzaiokela urte hasierarekin edo lehenengo saio hortan edo nietortzen naizenean zerbaitengatik edo norbaitengatik ondo esaka aritzea. Aritzea zu. Ni, bai, gain, ez dakit, lokatzetara sartu garren, pixka zerualdera begiratzea. Zerualdera begira Rosalia okurritzen zait, baina ez dakit hori ere gaur pixka bate kritikatu du, beraz. Baina, bueno, saiatuko naiz amari kaso egiten, askotan ez diote egiten, eta, bueno... Igual, ama bera izan behar duzu, gora ipatzeko. Bueno, emango dizkiogu buruari buelta batzu. Ikeri arte eskerrik asko. Ez horregatik. Enel urrat maite, urraturik, ukaturik. Enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik. Enel urrat maite, baiturik, zatiturik. Enel urrat maite, animalia naizeta. Enel urrat maite, maite, maite. Enel urrat maite, animalia naizeta. Urtero udadator bero gehitu 3-0 Klientelikistak dabiltza Odeiren animaliari gara entzuten, aurten urte hasirarekin edo kaleratutako kantua eta arekin egingo ditugu hurrengo minutuak entzuleok segituan puripurien tartean murgildo horretik. Iztarren dira glamurra desira errixume hila Urtetan begira egon gira tira eta orain heldu dira joan gabe bila Ez da egoera zaildu kezka gainera etorri zaigu lurra beharko ginuke zaindu baina sosa da saindu Denborak nahi baitu egon gira zaigu hemen ez da kointzidentziarik Diruak ez du kontzientziarik eta jendeak dirua nahi du Oroi dutu saian, herri egin nahian zebiltzan garaian Ta orain zenbatek ez dote daukaten bigarren etxe baten daian Hemen ez gira sartzen denak, baina lekua du behar duenak Ireki ditzatela mugak ta moztu Pariseko trenak Urraturik, ukaturik, enel urrat maite Ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite Baiturik, zatiturik, enel urrat maite Animalia naizeta, enel urrat maite Urraturik, ukaturik, enel urrat maite Ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite Baiturik, zatiturik, enel urrat maite Animalia naizeta, enel urrat maite Maite, maite Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Azken dantza hau maitia zurekin nahi zintuzket ere
bainan gaurko sedia ezin daike betia badakit nik ere bihar dela joaitia. Azken dantza bat entzuleo uste dut horrelaxe laburbildu laburbildu genezakeela barkatu Pantxoa eta Peioren historiako azken kontzertua. Azken dantza gaur bertan Bilboko kafe antzokian ezagutzera eman dute. Peiok eta Pantxoak 40 urtetako ibilbideari amaiera emango diotela. 2027ko urtarrilaren 10ean euren historiako azken kontzertua eskainiko dute. Eta esan dezakegu hau bai izango dela historikoa. Hori bai, Pantxoa eta Peiok ere bereganatu dituzte azken urtetako euskal musikagintzako eta nazioarteko musikagintzako joerak. Mendik 13 hilabetera izango den kontzerturako sarrerak etzi izango baitira salgai. Goizeko 10etan Pantxoa eta Peio.eus atarian bertan. Tira, nolabait 60ko eta 70ko hamarkadaren hasiera haietan euskeraz kantatzen hasi eta etengabe gure kantugintzaren erreferentzia izan diren bi kantariek, bi musikariek. Agur esango diote, Barakaldoko Beken izango da kontzertu hori, eta bertan, izango da nolabait Pantxoa eta Peio agurtzeko aukera. Olaia intzi arte, Martxelo Otamendi, Aiora Zulaika, Jose Maria Agirretxe, Mertxe Rodriguez eta Jon Maiaren parte hartzerekin egindako ikuskizunezko pieza baten bidez, iragarri dute eta honako hau da. Zale guztiekiko eskerronez, Pantxoa eta Peiok 40 urtetik gorako ibilbideari amaiera duin bat ematea erabaki dutela. Azken dantza, urrun, sarrerak salgai, etzi. Itzulire naiz, bai berriz Euskalegia. Bego urtea etorriko naiz, betikoz zure ondora. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm stubborn when it comes to this, I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all. Entzuleo, katu astirik emanez, eta gaur ere bizi-bizi egin beharrekoa, gure puri-purian tartea, telesail eta pelikulen proposamenak zuentzat, batzuk zinemetan ikusteko modukoak, besteak berriz, plataformetan ikusiko dituzuenak. Batzuk dokumental girotik, besteak fikziotik, batzuk oso puri-purian daudenak, beste batzuk, plataformetara zertxo bait berandago iristen direnak. Denak, gure gustokoak eta zuen gustokoak izateko asmoarekin ekartzen ditugunak. Imanol González Gurutxaga, egunon? Kaixo, egunon. Ondo altzara? Ondo. Kamiseta bera jarri dugu hor. Ja, bai. Ondo. Mundu hau ez da guretzat, maitia. Bikiak. Bai. Eta bidak, bakoitzan armariotan bauzkola kamiseta desente berdinak dianak baita, eta normalen ez dagoen beste koinziditzen. Ez koinziditzen. Igual, gure kamiseta berdin bereziena izango da azalea.
Hoi da. Eta azalea ez da azala goierritar batek esan da, Hoi da. Izan alkoholitzeke baino. Eta, evidentemente, Janiren esan ezinen bi kamiseta baita, partekatze ditugu. Eta postalen bateri izango duzuzuk, ez da? Baina, esan edut, hori jende gehiago ere badu. Baina azalea beste inork ez da. Bueno, ez beste inork ez da. Euskal Herrian mintzat, esango nuke. Ez dauka. Ba, Imanol González Gurrutxaga, gure zinema zuzendaria, eta gure etxeontako bide laguna ere, batetik, Anai fin laburra, abenduaren 16 da hor? Nola dago? Hortan gabitza. Soinu postprodukzioan jada edo oraindik ez? Jada. Dena da hoia bukatzeke. Noiz ikusiko dugu? Guk. Zuek esate zuen, Pase pribatuan noiz izango du. Gaur arratsalden, eba ez, Epa. Goiuri. Lehenengo Goiuri kroketa ordaintzen du? Bai? Bai. Baina etzen bazkaria? Bueno, baita. Ez que Goiuri... Lehenengo bilera badaukat. Bueno, ja, karo. Bai. Eta nik Donostiara joan barra daukat, gure estudio zentraletara, ze bihar, entzuleok, Gernikako Astratik egingo dugu irratsaio berezia. Bertan izango ditugu hainbat gonbidatu berezi, baina batez ere gaur arratsaldean ezagutzera emango den Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko notizia horren ajearekin egin nahi dugu biharko saioa. Aje ona izango dela aurrikus daiteke, badirudi, Guggenheim Bilbao patronatuak proiektua bertan bera, edo behintzat standby luze baten geratuko dela iragarriko duela gaur, informazio hori ofizial egiten denean, arratsalde izango da, eta guk bihar saio berezia egingo du bertatik Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideekin. Astrako kideekin ere urteurren ospatzen ari dira, gainera ostegunean kontzertu berezi izango da, Olat Salvador eta beste artista batekin, Idoia Surmendi jotzekoa zen, baino gaixo dago, eta ezingo du berak nolabaite kontzertu horren beste alde hori osatu. Gainera gurekin izango dugu Aitor Etxeberria Zarraga, gurekin izango dugu ondo bidean onintzen behita bera ere, asteburuko Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera begira, baina batez ere biak direlako Busturi aldeak bizi duen egoera eta garaiaren inguruan oso posizionatutako eta militantziatik ari diren bi bertsolari, eta horrela bestein bate herri mugimendu ezagutzeko aukera ere izango dugu bertan, eta tartean Gernika gogoratuzeko kideak ere izango ditugu, eskualdea nolabait hobetzeko plan sozioekonomiko orkestu berri dute, karta ekologikoa ere bai. Aitzaki asko izango ditugu, Gernikar hor bildu eta Busturi aldeko egoera ezagutzeko horrexegatik. Bihar handik egingo dugu. Saio berezia, baina gaur puri-purian tarte honi errematea emateko, gero egingo ditugu gure Anai fin laburra primizian ikusteko planak, Goiuri, eta bazkaltzeko eta bestelako planak. Egingo dugu. Proposamen batzuk egin behar dizkizuegu, eta lehenengoa, Imanol González Gurrutxagak egingo du. Eta saiatuko naiz ni trailerra hartzen bisi-bisi, Imanol, hori zen plana, baina oreme. Why didn't you want to do the role? He wanted you to do it. I can't work with him. We can't really talk. My father is a very difficult person. Bueno, entzun dezuen bezala, dialogo hontan eta sekuentzia hontan ondo aipatzen da bezala, azken baten aktore baten lana kontatzen du, aktore baten historioa, nun, aita zuzendaria dauka, zine zuzendaria dauka, eta proposatzen dion bere pelikula berrian parte hartzea aktore protagonista bezala. Eta hemen jorratzen dira gai ezberdinak, aitatasuna alde batetik, gero baita bakardadea beste alde batetik, eta nik atzo bertan ikusi nun, zezinetan dago ikusgai, eta esan irutzaiten pelikula oso polita, sentsibilitate handikin jorratutako gaiak dien izan da, eta ez dakit, orokorren gustatu zaiten daukan ritmoa, daukan lasaitasun hori, eta gero baita generazion ezberdinen arteko harreman ontaz izaiten du. Azken baten pelikula nahiko hasieran gertatzen da guain kontatuko duten hau, ez dut uste spoiler hondik danik, baino aita hiltzultzen da etxera bere ex emazteatik dibortzatuta egon ondoren, kanpoan bizi ondoren, protagonista honen ama hil ondoren bueltatzen da aita etxera. Orduan, sorpresa guzti horien arten kontatzen dio pelikula berri baten da bilela lanen, eta bere
gure protagonistarako idatzi dula gidoi hori. Eta ez dakit, pelikulan zehar aipatzen dira protagonistaren aitan amaren historio bat, nola etxe bertan, behaiek bizi izan zian etxe hortan, edo, guandik bizi dia, baino bere aita nola, bertan ez da bizi, aipatzen du nola bere haurtzaro nola izan zan, eta nola bere amak baita eukizitun gatazka batzuk ez ditunak kontatuko guain hemen, baino, iraganeko historio batzuk, eta irutzait oso ondo jorratzen dula zentzu hortan, eta pelikula hasten da modu oso sutil eta oso polit baten nun kontatzen duen protagonistak eskolako lan baten aipatu hartzutela leku edo objektu berezi bat, ez? Bere buruai ondo identifikatuko liokena, eta identifikatzen da bere burua etxeakin batera. Nola etxean bertan badaola erroitz bat, erroitza uste da leitza, ez? Grieta. Arrakala? Bai, ez dakit. Zin izan duzu, erroitza? Erroitz, esango nuke hola dala baino, ez dakit. Pitzadura? Bai, daola fabrika, etxeak hasiratik eraiki zuten momentuan pitzadura bat sortu mentzala edo garatu mentzala, eta paralelismo hori asko gustatzen zait nola gero kontatzen den protagonista honen gatazka pertsonaletan baita identifikatuta sentitzen dala. Ordon, ez dakit, orokorren asko gustatu zait nola jorratzen dian gai ezberdin hauek, eta bai aitatasuna eta familia arteko harreman hau nola daune retratatuta. Bai, erroitz Grieta da, nik beti pixkate amildegi edo giroan... Neri ateratzen zait amildegi. Hori ere bada, baina, nomait arrakala bezala ere, bai. Baina azalekoa. Iluiarrek dio, erroitza dela... Azaleko... Danean, arraila edo pitzadura denean azalean, orduan erroitz dela. Ados. Oso pelikula interesgarria, nik ez dut ikusteko aukerarik izan, baina trailerra ikusi nuen, da ipatu nuen nola zetorrenen artean interesa banuen, sentimental balio ikusteko, zinemetan duzue egunotan, beraz, hau izan daiteke gozatzeko moduko pelikula bat. Venga, nik beste proposamen botako dizuen, nahiko xelebrea, eta, pelikula independiente xamar batek nola, pixkat, blockbuster izaten buka dezaken azaltzen duen pelikula. Good Boy South by Southwest zinema jaialdian estrenatu zen, aurten, martxoan, eta hasiera batean oso giro independentean sortu beharreko pelikula zen. Ben Leonberg eta Carrie Fisherrek sortu zuten, ekoiztetxeari What's Wrong with Your Dog deitu zioten, eta, nahiko modu xelebrean aurkeztu zuten, baina, poliki pelikulak beste dimentsio bat hartu zuen, eta ikaragarrizko arrakasta izaten ari da. Beldurrezko pelikula bat da, nolabait, indar paranormalak edo agertzen dira, baina indar paranormal hoiek edo soilik txakurrak ikus ditzake, edo senti ditzake, hobeto esan da. Eta, txakurrari egokituko zaio, bere jabea arriskuan jartzen ari diren indar paranormal hoiek ulertu, interpretatu, eta haren jabea defendatzea. Eta, oso pelikula arrakastatxo izan da, bere estreno egunean 8 milioi euroko arrakasta sortu zuen zinema takilletan, zinema lehiatiletan, eta esan da bezala, gerora poliki pelikulak beste dimentsio bat hartu du, gerora Melbourneko nazioarteko zinema jaialdian egon zen abuztuan, batez ere klip bat egin zuten, sare sozialetarako klip bat, eta klip horrek izandako arrakastaren ondorioz, hainbat distribuzio konpainia interesatu ziren pelikularekin, 72 minutuko pelikula bada, nahiko metraje arraroa ere. 72? Bai, fin luze bat entzan, nahiko metraje arraroa da, baina ikaragarezko arrakasta auki du, eta gurera ere heldu da, filminen ikusgai izango da, ostiral honetan, hilaren 19 3 egun barru, eta bertan ikusgai izango duzue katalogoan doainik gainera, Good Boy izeneko pelikula xelebrea, baina esan da bezala arrakastasko izaten ari dena, eta beldurra handia sortzen duena ere bai, inor pentsalezake txakur bat protagonista duen beldurrezko pelikula bat, ez dela hain beldurrezko pelikula, kritikak dio baietz benetan beldurra sortzen duela, eta ikuspegi oso originala sortu dutela, nolabait
pelikula hau kontatu duten zuzendariak. Nidakidan arte, zuzendariak beak grabatu zuen etxen oso errekurtso gutxikin, eta bere txakurra erabilizun aktore bezala, eta irutzait, beldurrezko pelikula bateako oso garrantzitsua da protagonistarekin empatizatzea eta bere beldurra zuregana heltzea, eta kasu honetan txakur bat hartzea, jende askok empatizatu dezakela txakur batekin, eta pertsona askok, goiuri bezala adibidez, sentsibilitate berezi bat dutela txakurrekin, horra adibidez, irutzait gakoa nahiko nabarmena izan aldala. Tira, hauxe proposamena, filminen ikusgai duzuena, Imanolen Sentimental Value zinema aretoetan ikus dezakezue, aldiz, aipatzen ari naizen, Good Boy hau, filminen izango duzue ikusgai ostirale honetan. Juna Romatet, zein da zure proposamena? Edo zein laportu diozu proposamena? Ez diot inorri laportu proposamena. Bai. Ez egia. Ni iritsi naiz lehenago bulego honetara, nik altuan esan dut eta eneko testigu da, gomendatu nahi nun. Nik atzo esan eta deskargatu gaur da programa. Bota. Nik ere argi neukan pelikula ikusten ari nintzen momentuan goiurik ikusita aukiko zula edo ikusten ariko zela. Nere gomendioa da Knives Out, edo Puñales por la espaldaren 3. pelikula, kasu honetan Wake Up Dead Man izena duen pelikula dena. Ze ironikoa izen hori ez, momentu ontarako. Bai, esan... Bai. Segi. Labanak dantzan hemen ere. Bueno, Knives Out edo Puñales por la espalda pelikula orain argitaratu berri da Netflixen, egia zinemetan esango nuke astebete lehenago edo argitaratu zutela, baina oso zinema gutxitan ikusteko aukera dago eta Netflixen pasaden ostiralean argitaratu zuten. Eta hemen berriro ere ikusiko dugu, lehenengo pelikulatik edo jarraitzen den pixkat historia estiloa edo dela Benoit Blanc detektibeak egiten duen edo garatzen duen kasu bat ikusiko dugu. Momentu honetan da herriska batean Jefferson Weeks Monsuaren edo Monseñor da gaztelaniez, arean, eriotza bizituko dugu. Bada apaiza oso berezi eta komplejo bat eta bere jarraitzaileak dituenak, eta orduan, eriotza hau gertatuko da eta hiltzailearen bila aritu beharko dira. Kasu honetan, Knives Out badauka bere umore puntu bat, badauka bere tentsioa, momenturen bat agian susto txikiren bat eramateko aukera edo euki dezakena. Eta pixkat, nik esango nuke estiloa aldetik oso berdina dela, edo antzekoa da, badauka bere reparto potentea, Daniel Craig, Josh O'Connor, Glenn Close, Josh Brolin, Mila Kunis, eta beste hainbat aktore daude bertan. Hala ere nik esango nuke, lehenengoa bezalakorik ez dagoela. Ez dakit goiuriren iritzia zein den, baina nik esango nuke, lehenengotik bigarrenera badagoela berakada bat. 3. honetan agian pixkat berriro gora egiten duela, baina eske lehenengoa hain ona da, niri behintzat hain beste guzen zait. Niretzat lehenengoa, izugarri gustatu zitzaidan, iruditzen zait dela behin baino gehiagotan ikusteko pelikula bat, ze ikustaldi bakoitzan detaile berri bat ikusten duzu, ze egia da zuzendariak sartu zituela keinu ugari, pista ugari daudela pelikulan zehar, misterio bat da, hemen ardatza eta misterio hori argitzeko pista ugari daude, eta bigarren aldi baten ikusten duzunean esaten duzu nola, nahi zohartu lehenengo aldian. Ez? Eta orduan lehenengoakin txundituta geratu nintzen, bigarren azuk diozun bezala izan zen eretzako pixka bat, ez dakit. Bai, niretzat ez dakit den ere argiak aldatzen dielako. 3. Lehenengoaren mailan dagoela esango nuke. 3. asko disfrutatu dut, eta uste dut, agian, lehenengoa beti izango da gustokoena. Baina, 3. honetan, Benoit Blanc ikertzailearen papera ja egiten dela ondo errotu, eta oso sendo, beste sendotasun maila batera iristen dela pertsonai hori. Eta agian, pelikula bere osotasunean ez da lehenengoa bezain ona, baina ikertzailearen Benoit Blancen papera oso ondo kokatuta dago 3. pelikula honetan. Niri asko gustatu zait Benoit Blanc nola agertzen den 3. pelikula honetan, nola den lehenengo sarrera hori, nola egiten duen inozente eta ez jakinaren papera, asko gustatzen zait. Apaizaren papera iruditzen zait aldi berean zoragarria eta nazkagarria. Bai. Eta bai, ez benetan gomendio bat
hiruak ikusteko, bigarrena ere esan nahi dut pelikulak ez daukate beraien artean loturarik, dagoen lotura bakarra Benoit Blanc bera da. Orduan, gomendio hauek entzun da, bigarrena saltatun, ibadezu ere saltatzeko aukera dago, eta gaur egun Netflixen daude. Norentzat gomendagarria, Agatha Christieren liburuak gustoko dituen edo norentzat, misteriozko pelikula retroak, klasikoak, gustoko dituen norentzat, eta esan bezala Netflixen jada ikusgai. Entzuleo kausek hauexek gure gomendioak eta gure esateko orduare pare-parean daukagula. Goizeko 11:49 segundu gutxi batzuk, 5. solairutik Iker Laurobaren azken laneko kantua gozatu eta informazioari leku egiteko biharitzuliko gara Astratik, Gernikatik, eta oso busturialdera begira egingo dugun saio berezi batean. Bihar arte ondo izan aio! Asko aldatuko nituzke, baina horrek ez ninduen egingo aske. 5. solairutik Lanbroara lehioetan bertigoa daukat nik ta oinak lurrean. Keep calm and bigarren kafea.